Azkenetik aurreko urtin antolauzan ekitaldi bat da. Herritik gertzen dago egitasmo bat, bertako aberastasunek plaza ateatzenak ez. Oain arte erdiaroko azoka bat itezan, baina erabaki izan tokiko garapenan eta tokiko kontsumun izenien herriko eragile eta eskualdeko elkarte eta dendai ezberdinei aukeri ematie. Eta gero guk hor nahi deuz hartu aurten berrikuntza bezala faktoria izena deitu dion karpa bat. Eta karpa handi hortan alde batetik jarriko iteu elkarrizketa informalak egiteko eremu ban, nun hor sofak eta bla ongoien. Da gero beste alde batetik elkarrizketa informal hori egin da gero, eukiko dugu estenatoio txiki bat, nun estenatoio hortan bertan parte hartzen den jendiekin tratu handiak gertuko bat harko ez duk. Eta faktorian azken finen, saiauko gana da, eskualdien diteun eragile eta erakunde edo ekintzaile ezberdinen baliabideak eta proiektuek azalerazten. Faktorian ni uste dela Tokio topagune bat, non elkartuko gara jende ideia ditun jendiek, baita goguak jendiek aurreiteko, eta bertan gauza berriak ikasiko ditugu, landuko ditugu, eta zeba ez sortu baita. Eta ez uste. Bai, hori eta gero gaina izan ordu toki bat elkarlana bultzatzeko, jende berriki ezautzeko, ze askotan gure proiektotan daukagu akaz bat eta da ingurukoek hartzeitu proiektu hori aurrera emateko, cuando interesanti ez da hori, interesanti da jende desberdin beste mota batekokin aurrera ematen proiektu hori. Eta hori izenek toki egoki bat, horlako jende. Administrazioen puntua eratzen dako. Bai, hori da. Azken finean, topaleku horren bitartez lortu nahi da, eragile ezberdinen hartin zubi berri sortzie, ondorengo hilabetetan edo ondorengo denboratan proiektu berriek edo elkarlan eremu berriek detektatzeko. Gonbidatuak guk ikuste ditu, bertan herritarra baldin maie o bailarako baldin maie edo zein nekartu galde bet parte. Adibidez argazkilari batekin jaitzen deu, baita ere ia pentsatzen bertan artizo galde bela parte hartu, o marrazkilari batek, edo baita lehen esan detan bezala, dendari batek, igual adibidez ointxe denda bat nahi diriki, era berezi baten, da bertarako aldu izen faktorioari bere erakusleo bat ezela herrilen aurkeztea emateko. Azoka herritik azken finin eragile pile bat plazaratzen ditu, hori, eragile desberdinek antolautako ekintza bada, ez? Orduan, ni uste dut interesantia da ekitaldi bat eragile horien ikuspuntua nunbaiten azaltzeko eta toki hori oso gune aproposa izan dike faktoria. Nik alfombra gorri bat imaginatzen dut rentran, jende hor saltzen erakatzeko. Nik uste humiltasunetik hartu duen erronka badala, egile da zerbait politia ikusti nahi deula, kolore biziz, jende anitze parte hartzela, bai umie, bai heldue, zentzu hortan oso irekile eta dinamikue, zerbait esatezuna mezi izan digo, hemendik honekin juna etxea, eta ez produktu batekin, igual juntzea jakintza batekin, zerbait berrine eskaini izura bintzea faktoria honek. Parte hartzen duen guztiak zerbait utziko du eta hori da izango da tombolan banatukoan. Karpa berta etorri dien jende horrek uste eskigun, oparile bezala. Bakoitzu behan aportazio txiki bat egau, eta gero aportazio horiek, zozketako horiek, bertan guri diru laguntza eman diguen pertsona danan artien. Eragileek, bai elkartiek, bai pertsonak individualki, bai familiek edozein die, atzenako edozein dendak, edozein postu txiki, danak die guretzako eragileek eta danak aukeriek hau betzeko eta hau tratatzeko.